Nuestra siguiente. Esker Iñaki, urrengo parte hartzailea Gema del Caño da. Farmagema, ez izen ezagutzen dugu, farmazian lizentzia duna da, masterra dauka, bioteknologian, segurtasunean eta kalitatean, eta denbora asko ematen dio divulgazioari, mituak botatzen dituz, teknologia dauden produkzioaren arloan, Davide Askorekin lan egiten du, Anarrosarekin, berarekin ere egin du lan, baina ezin hori esan. Eta zientzia Telecincora iritsi da, beraz hori mugarri handi bada, Farmagenaren txate, txalo bero bat. Arratsaldeon. Bueno, hitz egingo dugu alkoholak bizitza bat salbatu ahal izan zuenean, bueno, zuka hitz egingo dizuet. Bueno, zuetako batzu berbada horretan ari zarete pentsatzen. San Bernardo politoiek hortik zijoa zenean, ba jendea salbatzea, elurrean gelditzen zirenak, dena dakigu gezurra zela hori. Errua Edwin Laserrektu, pixka bat kuadro hori betetzeko. Estaban salbando alguien. Norbait salbatzen ari ziren mastin horiek, eta bueno, jarri zieten alkohol hori ikusteko, ba, bueno, horrela salbateko zituztela. Bost, mende daramagu beldur hori irensten San Bernardo batzuk daudela, non alkohola eramaten duten jendea salbatzeko. Badakizue alkohola baso dilatatzailea dela, beraz bero gehiago eman ordez, eliminatu egiten duzu beroa eta hil egiten zara. Gaur leku hotz baterakoaz. Oso oso leku hotz batera, Antartidara hain zuzen ere. Badakizue Antartida ez dela inorena, badakizue. 29 herrialdetik gora dira jabeak, baina ez da inorena. Gehie estazio gehienak dituzten estatu batuak dira, ez dago legerik, estazio bakoitzak bere legeak ditu, eta nahiko nuke Atmundsen Scott Stationera joan. Leku honetan zientzialari asko eta teknikari asko zientzia egiten dute. O, itxura hori du, hori da kupula, azpian bi solairu oso daude izotzpean, eta neguan martxotik urrira doan denbora horretan, 50 arbat pertsona egoten dira estazioetan, zientzialariak, teknikariak eta zerbitzu langileak. Antartida 14 milioi kilometro ditu. Neguan, orduan dago jende gehiago, ia 5.000 pertsona egoten dira. Europan 10 milioi kilometro ditugu, pixka bat jakin dezazuen zein den aldean. Negua iristen da eta koka gaitezen 2000 urtean. 2000 urtean, 50 pertsona horiek, 10 zientzialari, 40 teknikari, materialez bete eta 7 hilabetez gelditzen dira erabat isolatuak. Hau da, 6 hilabete iluntasun osoan, inor ezingo da ara iritsi, ez hegazkinez eta ez itsasontziz, eta han egongo dira 7 hilabetean. Bakarrik. Pixka bat hobeto eramateko, ba, han landatzi hidroponikoak erabiltzen dituzte, beraz elikagai freskoa zaila da, beraz landaketa hidroponiko horiek erabiltzen dituzte, ez dute lurra behar, apaletan jartzen dituzte, argazkiak benetakoak dira. Hegazkin asko neguan zehar, barkatu udan zehar, ez neguan zehar, material mordoa eramaten dute ara, eta batez ere blogen bat irakurri bat dute hango pertsonena, han batez ere alkohola dago. Alkohol kopuru ikaragarria. Ez, garagardo lata mordoa, ardo botila amaigabeak, alkohol kantitate imagina ezinak. Hau da, esaten dute, bueno, bai ez, hortik, bai. Bueno, bakauza, hau ez gain, landaketa hidroponikoa hau ez gain, alkoholaz gainera, ba, teleskopio submilimetriko bat dute, beren urruneko behatokian, teleskopio submilimetriko horrek neurtzen du uinen erradiazioa izarrak sortzen diren lekuetan. Eta nik
hemen utziko du teleskopiarena, ze profesionala ez zarenean badakizu non gelditu behar duzun, profesional hobeak daudenean hemen. Baina erabiltzen zekiena Rodney Marx zen. Astrofizikaria da, berak bakarrik daki teleskopio hau erabiltzen, teleskopio submilimetrikoa, eta Rodney, papertsona, bitxia da, 32 urte ditu, australiarra da, eta tira, rock talde bat du, Australian, beste bat estazioan bertan, eta handu ere bere neska laguna. Egia da, 7 hilabetez joaten direnean eta isolatuta egotenean bilatzen dute ice wife bat, hau da, izotz emazte bat, baina ere gertatzen zaiena ez da horrela. Esaten dute bikiak direla, bera gitarra jotzen du, besteak bajoa ezkondu nahi dute, hau da, ez da bakarrik ice wife bat, askoz gehiago da. Baina dena ez da polita bere bizitzan. Matematikaria da, astrofizikan doktorea, neska laguntzera garria da, 7 hilabete pasako ditu han gehien gustatzen zaiona egiten, baina ez Rodney Marxek Tourette sindromea du. Jakingo duzue, ba, humorezko telesailetan ikusiko zenuten, hau da, kontrolik gabe. Habitual es que sean personas que tienen tics. Ba, Rodney Marxek egiten zuena zean sudurrekin soinuak. Eta Rodneyk arkitu zuen sindrome hori imitatzeko modua. Eta, ba, alkola edan ez egiten zuen. Bueno, gaizki atera ziteken, noski. Etzen alkolikoa, baina bain ohiko edaria, horrek esan nahi du da alkolikoa, baina horrendik handu 2000 urtean gondenez etzen esatean. Baina zuen eraginik bere bizitza asko edaten zen estazio horretan. Baina, orain arte, etzegoen inor ekarri behar zenik, ba, arazoak zitu delako alkolarekin. Rodney Marxek hitzaldiak ematen zituen inge jendeak fantasiaka zezan, gauza askori inguruan. Beraz, lotu, batu egiten zuen asko taldean. Hemen duzue zientziako gauzak egiten, bere uinsu milimetrikoetako teleskopioarekin, 36 ordu, geroago berak ezaki hilik egongo zela. Kilometro batez ibili behar izan zuen teleskopiotik gelaitara iritsi arte, eta gezki argitzen du bere burua, urdaileko mina du, argiek pixka bat molestatzen du, eta medikuaren gana jo zuen, lehen arretako mediku bat, larrialdietan aditua, 28 ordu dara mara edangabe, eta gaizki sentitzen dela esaten dio medikuak, pentsatzen du behar bada abstinentzia sindromat izango dela, 28 ordu edangabe. Lasegarri bat ematen dio, lotara doa, afaltzera joaten da, gara gardotxo bat hartzen du, oilasko pixka bat, ez dago ondo, saiatzen da lo egiten, antiazido bat hartzen du, baina esnatu egiten da oso goiz, oka egiten du, odola, oka egiten du, antxitate karagarria du, ez du ikusten, itxu jartzen ari da, eta berriro itzultzen da medikoaren gana, medikoak esaten dio, eromen polarra daukala, hau da, 7 hilabetez joaten direnean, ara, kontratatzen dutenak, baloratzen dute, pertsona horiek soziableak izan behar dutela, lagunkoia, baina gainera gai izan behar dutela, isolatuak egoten, ze denbora hori egongo dira gainerako kontakturik gabe, hau da, ematen du, espaziora joango balira bezala. Medikuenek esan zion, bueno, zuk sindrome disoziatibo estazionala duzu, eromen polarrari horrela deitzen zaio, ansiolitiko bat ematen dio eta esaten dio lotera joateko. Ordu batzuk geroago, bihotzek gelditu egiten zaio, eta hil egiten da 32 urtekin. Maiatzean hiltzen, baina inor ezin du haren bila joan, beraz berekidek, isolatuta daudenez, kanpora ateratzen dute, -62 gradutera, eta denbora bat pasa ondoren, gazki sentitzen dira, eta horregatik hilkutxa bat egiten diote, handituzten egurrekin, eta beraz, itxoin egin behar dute baldintzak hobetu arte. Urriaren 30ean hobetzen dira, ordura arte Rodney Marx, ba, han egon zen Atari Zabalean. Ai, joan egingo zait, autopsia egiten diotenean konturatzen dira Rodney Marxek
metanol intoxikazio bat duela. 150 mg metanol bere gorputzean, 10 ml ja itxu uste zaituzte, 50 ml ekin gazki zabiltza, ondo tratatuz gero salbatu daiteke, 1 ml oso komplikatua da, 150-ean ia ezinezkoa da. Medikuak nolabait asoziatu izan baru metanolarekin, ba, ikusmen iluna, bokaitea, eta bar, zagertatzen da metanolarekin intoxikatzen garenean, metanola, alkohol deshidrogenasa karren gainean egiten du, beste entzima bat agertzen da aldehido deshidrogenasa, azido formikoa sortzen da, eta hori toksikoa da gure gorputzaren zat. Zagertatu zen, han, zergatik ez zuten ikusi, medikoatzen konturatu, ez zuen ikusi. Eta gainera, bazuten makina bat odola aztertzeko, odola aztertu izan balu, seguruan ez detektatuko zuen zerbait gaizki zegoela, ez horren argi bizitza salbatzeko moduan, baina detektatuko zuen zerbait. Baina makina hori, makina horri ez zitzaion litio pilak ez zitzaizkin ondo funtzionatzen, eta entxufatzen zenuenean, ba, berriro kalibratu behar zen, eta kalibratzeko denbora hor asko behar zuen. Beraz, medikuak esan zuen, ba, ez zula zentzurik. Ez zen konturatu. Ikusi izan balu, orduan, eta jakin izan balu intoxikazio hori zuela, metanol intoxikazioa, behar bada jakingo luke, bazukala botikaren bat, edo behar bada soluzio bat egin zezaken etanol alkohol etilikoaren 1,10 aurreko, bueno, kideak aipatu duena Natxoren ardoak balioko luke, ez gertatzen da. Alkohol metilikoa, desodriginasa alkoholarekin, horrekin azido formikoa sortzen du, hori toksikoa da, baina jartzen bari dugu alkohol etilikoa azetaldehido sortzen da, horrekin azido azetikoa eta eliminatu egiten dugu. Beraz, hauxe da. Hau da, deshidrogenasa alkohola, etanol ikusten dut, esaten du, banoa. Eta horrela, eliminatu egiten da metanola. Txantxa gutxi honekin, ze pertsona asko hiltzen dira, eta urte askoan metanolaren eragina izan dute hainbat estadiotan eratzen baita. Alkoholaren destilazioan lehen fasean ez baduzu behar bezala kentzen, orduan intoxikatu egiten zara. Ze gertatu zitzaion Rodney Marksi? Istripuzko intoxikazio bat ez dut uste medikura joango zen eta esango zion alkohola hartu dut edo hau gertatu zait. Hau da, zerbait argutuko zioten, suizidioa, bueno, egia esan oso modu txarrean, intoxikazio, borondatezko intoxikazio bat drogatu izana, bueno, bat drogatzea bat imazua, zuk ez duzu medikuri esan, 30 ordu egontzarela ezertxo ere dan gabe. Beraz, behar bada, ari gara, hilketa perfektuaz. Behin, horren beste urte, igaro ondoren, estazioa jadenik ez du teleskopio hori, ez ditu instalazio berberak, eta Rodney Marks gure horren benean geldituko da. Eskerrik asko.